Eta zu reiez nola erabiltzen dituzu sare soziala? Bueno, nik iaia erabiltzen, iaia egunero erabiltzen ditu sare sozialak, enago egun osoa harrapatuta, baina batez ere erabiltzen ditut lanerako eta euskararako. Izan erakat blog bat, eta, bueno, noizea mail idazten dut nire blogean, eta dena euskaraz. Eta, klaro, idatzitakoak eskegitzen ditu sare sozialetan. Gero, sevillarrek galdetzen didate, bueno, gustatuko litzaiguke, ez daki, ba, bueno, zuri jarraitzeat, baina ezin dugu, ez da, ba, bueno, baina, jolin, azkenean, bueno, zabaltzen edo ez da, bueno, bai, zabaltzen dut hizkuntza mundu osorako eta Sevillan ere, ba, bueno, ezagutzen dut hizkuntza. Gero, ba, ez dakit, baina, bueno, lanari dagokionez, ba, baita ere, eta justu oraintxe bertan nire lana dena, osea, naiz eta harri-harria izan, nire lana dena euskaraz da, orduan, dena, osea, jarritakoa dena euskaraz da, orduan, ba, horregatik dinot, lanerako, edo, lanarekin eta euskararekin lotuta dagoela sare sozialak, nire kasuan.